Kaixo Berriozale, ikusten duzu, nolako parajeetan gabiltzan, gaur arratsa honetan, Dakan da korrika, oraintxe bertan sartzear da, hemintxe aurretik pasako zaigu, eta ikusten duzu baita ere, paraje zoragarri hauetan, lanean ari direla, beste euskal edabide batzuk ere, ikustu, iluntzero, elkarrekin saio egiten dute, kanaldu de telebistak eta hamaika telebistak, korrikaren inguruan, egunero jarraipen egiten ari da, hain justu ere, gaur eguerdian aukera izan dugu, korrika jarraitzen ariaren kazetario, korrikaren lekukoari heltzeko, joan den ostegunetik ari gara, otxandion, lekukoa nola doan begiratzen, eta gaur geure eskuetan ikutu ez ezik sentitu ere egin ahal izan dugu, kazetari guztiok, txandaka, eraman dugu lekuko hori, eta furgonetetako kideek oparitxo bana ere egin digute, batetik lepoko bat ezarri dute guztioi, eta bestetik berdel bana ere ufaritu digute, bertako produktu tipikoa, egiten ari garen lanaren eskergarri. Ondoren, kilometro hori Lekeitio pasa ondoren egin dugu, goizean Ondarroan izan gara, han sartu da korrika Bizkaian, jendetza handia ikusi dugu Ondarroan, baita hurrengo herri guztietan ere, kontuan izateko da, oso eskualde berezia dela hau, eskaldunen kopurua oso handia da, eta arnaskunen inguruko gaiari heldu nahi izan diogu horretarako, beste Kirmen Uribe idazlea ikusi dugu Ondarroan, arekin hitz egin dugu, biharko berrian izango dituzue harren ibiziak irakurgai, arratsalde partean Gernika Lumon ibili gara, besteak beste Gernikako juntetxeari itzulia eman dio korrikaren lekukoak, Gernikako arbola badakizue, antxe erdian dago, aurten 80 urte Gernika Lumo bormatu zutela eta hori gogoratu nahi izan dute korrikoaren lekukoa tartetik pasata. Orain gauean hemen mundokatik pasa ondoren Bermeo aldera sartuko da korrika, han kostaldean jarraituko du ondoren ere eta pixkanaka Bilbo aldera gerturatzen hasiko da, lehenbizi ezkerraldera, gaur goizaldean Barakaldo aldean izango da, ondoren Meatzaldera egingo du eta bihar arratsaldean Bizkaiko hiriburuan Bilbon izango da. Bihar ere izango duzu gure berri.